Atzo goizian, hemen bizilagun batek, nire lagun gainez, goizian etorri zan 7 galden, etxoko timbria joka, eta, santzian hemen ertzainak eta zabiltzala, eta zerbait gertatu zala, eta, asaltzeko nea. Eta etorri gainean, da, kristal hau dena aportuta zeon, puskauta, eta horrena intentatu zuen, atia fortzaltzen, palanka batekin, zintzel batekin, hor zintzela saldu zen gero, ez zuten lortu, eta gero ostikoka, gainez, ostikoak hemen altura desente gainez, ez da pertsona txikila, horti sartu zian, gela honta, eta gela hontatik gero pasaziren beste gelatara. Eta zer eraman dute? Eraman dute portatil pare bat, argazki kamera desente bat, nire objektiboekin da, nire afizio txikia baunukan, eta gero ordenagailun barren egoten dian eguneroko lanak, lana asko indakoak. Kirol masaje zentroan ostu aurretik lapurrak herriko ikastolan sartu ziren, baina alarma joka hasita ezin kendurik alde egin bar izan zuten. Nolanahi ere, bi kasu hauek ez dira bakarrak izan azken aldian orion, lapurreta gehiago izan dira etxe bizitzetan, lokaletan baita txaboletan ere. Txabola dana ustu eta antxoga zituketan ezkan, da aieide buelte eman, da ustu eta da nolakua. Txabola giri ditzetue, ate puskatu, arrautzak handu, o patata harrapatu, o tokatzeana. Niko berta jani baliteue. Beste bat eide oztuzke, 3 atxurra, txakurren korreak, eta aparatua zufatatzekoa. Horra egia eta nazka emateu. Nola harrapatu hori diat ertzainak eta nun diat eta bai. Ego nahi bortxe, beti. Hoi pasatzea. Ziztane bai. Oain dikon, eta nik, ni bakarri bizit ez da bildurrak, edoten naiz, nik alabak eta ez da ez zirikitzeko inoi ateik eta. Hemen horratzene, zebatene bai. Planta baja batene, ostuitue, palankak iniriki. Ez hau txututen emakumea eta harri gintzituen gaza behiratzea zitorla esan, gizon urduntxea ondo zaituta zion, gizon urduntxea atea hemen zan, beha bakarrik handuiak gelditu, eta gaza behiratzea dikoa eta esan, bi mentzien, eta gazak indapizka behiratzen da horiela, bezaldetik abiztiak, bai. Bai, eskatuko nuke, behin udaltzengoan lana bukatzen dutenen, gaueko 9:00 uste dizateela, pixkat zaintzak edo izateko herriakin goizen 8 aldarte. Nik hori bai falta motatzet, eta irutzen zait, 5.000 biztanleko herri batek, beste zaintza bat mereziula gauez. Kezkatuta pixkat? Bildurrak, beti bildurrak jutezea, ze bilatuko dugu. Dana txikitua, dana puskatua, ate danak eta puskatzea ditu eta. Atzo hemen ikastolan bai. Alarmak kendu eta atia puskatu, ointzuela eta. Azken aldian izan diren lapurretak direla eta ertzaintzak herritarrei eskatzen die zerbait ikusi edo eta entzuten badute abisua emateko eta bide batez kontu zibiltzeko. Oriotik, Asier Otegi, Euskal Herria zuzenean.